Bezala, eta galdetu zuten nien, zer gogoratzen zaien eta hasierie garrantzitsuna da, eta gainera hasiera oso ona izan zen, Arratixaz, lehenengo urtie zigarren geratu ginen, baina gero bigarren urtien igon ginen hirugarren mailara, eta oso ondo urte da bendana, eta hortik aurrera, kuenta dana, gortuz, eta normalin, hor lehenengo urtietan txartu urtetan badau, igual hor geratzen za, eta eso ez gortuz, baina niri gertatutan alrebez, oso ondo urtea bendana, eta hortik dana aurrera, eta dana ondo urtean dago, eta entratzaile bezala, hoxe, lehenengo mailan ez dakit zenbat denbora dute. Batzuk pentsatzen dabe asko desberdine dela, eta nik pentsu da ezetz. Arratixen egoten zaien nire eta lehenengo geratzen basa eta igotozu, eta hori da la letxe, UEFA-ko kanpoi izaten basa, da la letxe, ez da gisa. Egixe da, UEFA-ko kanpoi izaten basa, leku guztietan jakiten da dana, eta Arratixan egiten bozu, Arratixan bakarrik, baina guretzat eta bakotxan buruentzat bardine da. Orokorrean oso ona, bai mutilen taldeetan, bai nesken taldeetan. Osea, mutileke taldea igon zauen, bere taldea mantendu inde, juvenilek be igon, eta kadeteak be mantendu. Eta nesken gutxako mantendutea dauzen kategoria nazionalan da kriston arrakasta, eta be taldea be temporada polite, eta gero beko taldea be indogunera gero eta jente gehiago arratiko eukin, gero eta neskak gehiago be, hori gutxako kriston garrantzia deko, eta hortik aparte, Arrati izenan ipentzen dago ja leku guztietan ja zabaldu dugula, Arrati futbol taldekoa, eta guretzako be hori oso importantea da. Ez bakarrik ezagututea Arratia, futbol talde moduen ipentzen dago ja kriston giroa sortu dela futbol zelaian, eta hori nabaritzen da eguneroko partiduetan. Taldeko ezautzek, konforme behar mantenduten hirugarren dibiziora joan behar dela. Neskak batez be mantendu kategorie, eta hausen kategorien gutxako da lujo bat, eta beste ekipo guztiek hor jarraitu dausen kategorietan, be taldean ia ekipo politia dekogun, ipentsetan do jente gaztea datorrela eta egotea, zikeran azken dugu momentura arte, ilusio bategaz hor igoteko. Badakit, zaila dela edo gatsa dela, baina ilusio eukin behar dugu beti gora begire.